Euskal Herriko ikastolen elkarteko ordezkariak etorri gaur, eguneko txandaitea, Erentzun eta San Fermin ikastolako familie eta langileekin batera, gura letxoa jartzea auzolan erraldoi hontan. Azken finen badakigu ikastolen jaiak auzolanaren jaiak direla, bai, hortan sinesten dugu, hori praktikatzen dugu, eta gaurkoa horren adibide da ere bai, ez? Guk beti esan ohi dugu ikastolak zerbait baldin bagea sarea garela, ez? Eta Euskal Herria euskeratik eta hezkuntzatik josten duen sarea garela. Gure helburua da euskerazko hezkuntza sistema nazional bat ordezkatzea, irudikatzea, hori egiten dugu Euskal Herri osoan gauden 115 ikastolak saretuta, eta hortan ari gea bulurregalarri, ez? Bertatik eta bertarako hezkuntza eskaintza propio eta kalitatezko bat eskaini nahian. Bidean bat gara, ikastola komunitateari, ikastola berako komunitateari referentzia egiten dio, ez? Komunitatean gauden haur, familia, gaztetxo eta profesionalek bat egiten degula bide horretan, ezta? Eta bigarrena da, lehen aurrez ez, esan deten bezala ikastolen sareari referentzia egiten diona, ez? 115 ikastola, testuinguru oso ezberdinetan, batzu txikiak, beste batzuk oso handiak, beste batzuk bertainak, baino balore berdinak partekatzen dituguz, balio sistema bat da partekatzen duguna, eta helburu partekatu batzuk ere baditugu, eta hortan jarduten dugu elkarrekin eta elkarlanek. Takoneran egote honek aukera ezberdinak sortze dizkigula, ez? Badagolako goiz eguerdi giro bat, ez? Nolabait hemen gaina oso bermutearen ordua eta oso berezia den tarte hori ere baukagu. Agian adinez nagusia bakien jendea mugitzen dena, baina egunean zehar gero, familia ugari etortzeia, gainera Takonera hortarako ere parkea proposa da, ez? Gaur bezala eguzki girotan gaudenean, eguzkitatik babesteko, zuaitz eta bestelako derrekin, umentzako jolasak ere horratzean ditugu, orduan famili giro handia erakartzen dugu, eta behin atxaldetik aurrera horratzen ikusten zuen holtzan kontzertuak eta ere izaten dira, eta hemen, gaztetxo zaguneak ere nahiko gertu ditugu, eta beraz joan etorri handia hoten da gazteena ere bai. Eguraldia lagun ikustezue, beroa ere tamainan, ez da gehiagizkoa ere, beraz aukera daukezuen guztioi, hartu, etorri eta bisitatu hemen oinez txokoan, zuen zaila egongo geha eta.